ongi etorriak osasuntsu eta pozikeko beste programa batera. Gaurkoan, ariketa kardiobaskularrari buruz hitz egingo dugu. Eta horretarako Maite Lazkano, erizaina, dugu gurekin. Kaixo Maite, zer moduz? Kaixo itxaso, ongi, zu? Ni ongi hemen txe, bueno, fresko, ze gaude hemen platoan nahiko bero. Baina, bueno, ariketa kardiobaskularra, azkenean, ezakit gai potentea da, azkenean, batzutan ezakigu oso ongi zer den, zer da kardioa, batzutan zer da, ibiltzea bakarrik edo korreka egitea, baina gero ere badago igeriketa egitea edo bizikletan ibiltzea hori ere kardioa da, ezta? Bai, hori da. Azkenan, ariketa kardiobaskularra da ariketa aerobikoa da, deitzen zaio. Eta, bueno, sartzen da, bai, korrika egitea, ibiltzea ere, igeri egitea, eta beste hainbat, mendira joatea, eta beste hainbat kirol. Eta hori, diferentzia indarra edo beste ariketa batzuekin da, azkenean bihotza eta birikak indartzen direla eta lantzen direla. Beraz, bihotzaren dako eta resistentziarentzako orokorrean egin beharra den zerbait da? Bai, beharrezkoa da bihotza lantzea, odolaren zirkulazioa hobetzeko, biriken funtzioa hobetzeko, gero ere gantzak erretzen dira kardioarekin, eta beste hainbat benefizio. Eta zer maiztasunarekin egin beharko genuke? Begira, esaten dute egin behar dela egunean 30 minututxo, baina izan behar da ariketa intentsitate erdikoa. Edo bestela, 150 minutu astean. Hori dela, 5 egunetan 30 minutu egitea bezala. Bale. Gutxi gora bera. Eta gero badago ere orain interval training edo deitzen dena, hau da, zatika entrenatu atope eta gero pausa edo deskantso txiki bat egitea. Bai, hori da, interval traininga da txandakatzea lehenengo intentsitate altuko ariketak, gero deskansoarekin edo intentsitate basuko ariketekin. Eta esaten da dela ona, gantzak erritzeko oso ariketa ona da. Gero ere, erresistentzia potentziatzeko ere oso ona da, eta beste hainbat benefizio. Deskantsatzen duzunez, pixka bat gehiago, kaina gehiago sartu dezakezu gero. Eta orduan, adibidez hori, erresistentziarako asko lantzen duzu erresistentzia, eta gantzak erritzeko ere kaina sartzen duzu. Orduan, efektiboagoa da, bai. Eta adibidez, bizitza sedendarioa duen batendako, nola gomendatzen diozu kardioa pixka bat edo deskantso aktiboak egitea edo? Nik esango nioke, adibidez, egunean behin, kalera ateratzeko ibiltzera, edo, paseo bat ematera, edo adibidez udan orain, egia da beroarekin ez daigula asko, dugula nahi kalera igual atera korrika egitera, baina igual... Piztinan igual, Piztinara joatea, igeri egitera, edo mugitzera, pixka bat, urietan, edo goiz-goizean, edo arratsaldean, ez arratsaldeko azkeneko orduan, ateratzea ibiltzera, edo... Eta berdin du, korrika egin, bizikleta hartu, igeri edo bakoitza zerbaitetarako... Bakoitzak lantzen ditu, gauza espezifikoak. Adibidez, igeriketan lantzen da, gorputz osoa, eta medioa ez da berdina, uran egotean edo hemen lurrean egotea. Baina egia da, azkenean guztiak, korrika, ibili eta igeri egin, lantzen dutena da kardioa. Baina egongo dira bere diferentziak. Baina guk nahi dugunerako, pixkat aktibo eta resistentzia hori lantzeko. Eta gero, segun intentsitatea. Hartzen bali baduzu intentsitate gehiago, lantzen duzu gehiago, gutxiago, eta Eta adin tarte guztietan egin behar dugu kardio? Bai. Egin beharko litzateke, baina egia da, zahartzen garenean, gure organismoa, gure sistema kardiobaskularra, ja berez kaltetzen hasten dela. Hasten da. Eta orduan, izan behar dugu kontu handiagoa. Eta gero ere, gaixotasun kardiobaskularrak duten pertsonak ere, kontuz ere behar dute.
Bueno, nahiko ongi egiz, lan dugu gaia. Orduan hori geratzen gara, egin behar dugula, baina beti ere kontuz ez, jakitza gure gorputza. Eta nahi duguna, gehien gustoko duguna, baina beti ere sedentarismoa pixka talde batera utziz. Hori da. Primera Maite, mila esker, Zuri. hurrengora arte. Ariketa kardiobaskularraren garrantzia osasun prebentiboan. Ariketa kardiobaskularra ala nola korrika, bizikletan ibiltzea, igeriketa edo dantza, bihotza eta birikak lantzen dituen jarduera fisikoa da. Osasun prebentiboan funtsezkoa da, honako arrazoi hauengatik. Bihotzaren eta odol zirkulazioaren funtzioa hobetzen du. Gaixotasun kardiobaskularrak bihotzekoak hipertensioa prebenitzeko. Kolesterol eta odol presio maila kontrolatzen laguntzen du, osasun orokorra babestuz. Pisua eta azukre maila erregulatzen ditu eta diabetesa bezalako gaitzak saihesten laguntzen du. Astero 150 minutuko jarduera kardiobaskularrak moderatu egitea gomendatzen da. Horrela, osasun fisiko eta mentala hobetzen dira eta bizitza kalitatea handitzen da. Elikagaien etiketak behar bezala irakurtzen ikastea oso garrantzitsua da. Elikagaien apalak supermerkatuetan eta kolore deigarriez beteta daude, ontzi erakargarriak izaten dituzte, osasungarri itxurako mezuak, baina benetan badakigu zer kontsumitzen ari garen. Horretarako oso garrantzitsua da etiketak behar bezala irakurtzen ikastea. Lehen pausoa da azukre eta gantz saturatuen kopurua begiratzea. Etiketan balio hauek 100 gramo edo arrazoizko portzio baten arabera agertzen dira. Orduan, gomendagarria da azukre kopuru baxua duten eta gantz saturatuen kontsumoa mugatzea. Azukre kopuru gutxi duten produktuak aukeratzea eta gantze saturatuen kontsumoa jaistea. Eta hauek oso garrantzitsuak dira aukera onak egitea gure osasun kardiobaskularra zaintzeko. Kontutan hartu behar dugu azukrea hitza ez dela beti agertzen azukrea bezala, baizik eta batzuetan kamuflatuta agertzen da glukosa bezala, fruktosa edo jarabe bezalako izenekin. Bigarrenik, ez zenbakiak edo aditiboak, koloranteak, kontserbatzaile kimikoak eta abar, zenbat eta gutiago agertu produktuetan, orduan eta prozesatu, geroz eta gehiago agertu ez zenbakiko letrako produktuak, geroz eta aditibo eta gehiago dituzten produktuak dira. Orduan, geroz eta prozesatuagoko produktuak direla erran nahi du. Orduan horiek baita ahalik eta aditibo gutien dituzten produktuak saiatu behar gara aukeratzen. Azken finean, 5 osagai baino gehiago dituzten produktuak saiatu behar gara ez erosten, zeren horrek erran nahi du geroz eta prozesatuago dela produktua. Horregatik etiketak irakurtzea osasunaren aldeko pauso bat da, kontziente izatea zer jaten ari garen eta publizitateari soilik kasu ez diogu egin behar. Gure elikadura hobetzeko giltza etiketa horiek ongi irakurtzen jakitea da. Aurrerako lantzak azalduko ditugu orain. Horretarako, pentsatu dugu pauso luze bat ematean. Eta gutxi gora bera, gure oinen zabale izan behar da pixka bat jarnilin edo erdi belaunikatuta gaudenean postura honetan, baina belauna lurran eduki gabe. Hau izango zen zabalera pixka bat. Orduan, egin behar duguna da pentsatu rail batzuen gainean gaudela, egingo dugu pausoa aurrera eman, railen barruan, zuzen, hor, eta bueltatu berriz leku berera. Saiatu oinak ez irekitzen eta dena zuzen edukitzen. Garrantzitsua. Eta arazo bat agertzen dela askotan. Oinak oso gertu daude,
eta oso estua da eskuata, lantxa, eta orduan estabilitate gutxi dago. Eta gainera barrura sartzen dira hankak askotan, belaunak, eta honek inestabilitatea sortzen du. Horretarako ezingo dugu egiten dugunean kontaktua lurrarekin, saiatuko gara lurra banantzen edo urruntzen gure erdiko marratik imaginarioa, ez? Erdiko marra imaginariotik. Hora egingo dugu hemen, eta orain etxerakoan lubera, egingo dugu kanpora egin indarra, bai? Eta honek ematen digu aktibazio extra, bai ipurdiko giharretan eta korean. Eta hemendik izango gara askoz ere estabilitatea handiagoarekin aterako gara. Dezakegu hor, pam, zehozer atletiko nahi badugu, hori, beti kontrako hankarekin, edo normal kargarekin nahi gaude, dezakegu hemen, edo besoak hemen normal. Normalean naturalateatzen da kontrako besoa aurrera eramanez. Alboz horrela ikusiko zen. Fuerte. Gero, enfasi eman badiozu ipurdiari, egin daiteke pixka bat, torsoa pixka bat aurrera eramanez. Horrela, ipurdia gehiago luzatu egiten da, ipurdiko giharra, eta orduan lan gehiago behar du hemen. Ok, hau izango zen, ipurdiaren lana enfokatu nahi badin badugu. Baina normalen egiten dira, beti, zuzen. Orain, muskulo psoas eta iliakoa landuko dugu, biak batera. Muskulo psoas lumbaretik eta lehen azkeneko torazikotik ateratzen da. Bat, muskulo psoas bat hemendik ateratzen da, femurrerantz, eta bestea ere bai. Hemen muskulo iliakoarekin elkartzen dira. Psoas bera bakarrik, hemendik tensioa baldin badauka, vertebrak aurrera jarriko ditu. Gesto hau egingo du. Eta orduan, ikusi dezakegu bizkarrezurrean onura gutxi izan dezakedala tensio gehiegi hemen izatea. Biak batera kontrakturatu edo tensio gehiegirekin baldin badaude, gertatu dezakegu hiperlordosia egotea. Holako jendea ikusten dugu asko kalean. Muskulo hauek askatuta ikus dezakeguna gutxienez leundu kurba hau eta gure bizkarrezurra pixka bat alineatuagoa egon dezan. Beti bizkarrezurra izanen du bere alineazio edo bere kurba fisiologikoak badirela. Lordosi pixka bat, zifosis pixka bat eta lordosis pixka bat. Baina, handik edo gradu gehiegi izaten baditu, bizkarrezurreko mina izan dezakegu. Orduan, muskulo psoasa aduktoroekin lan egingo ditugu. Biak batera elkartuta daude eta. Orduan, albo baterantz jarriko gara. Eskuineko hanka edo eskuineko psoasa landu behar baldin badugu, ezkerreko alboan jarriko gara. Kusina tolestu eta bankua hankart artean jarri. Oso barrura sartu behar dugu bestelaz, ez dugu psoasa hartuko, ingle barruan, Hemen zegin dezakegu. Rotazion interna, pixka bat, edo bilatu aldakarekin mugitzen zein den esaten dudan muskuloa. Biak landu dezakegu nahita ez, ongi egongo litzake, bakoitzaren gorputza ikustea, zein diren pertsonaren desalineazioak ikusteko eta ze halako ariketak beharrezkoak diren bakoitzarentzat.
Elikadura orekatua izateak asko suposatzen du. Suposatzen du ordutegi batzuk edukitzea, horrek ordena ere exigitzen du. Suposatzen du ekonomikoki inbertsio bat egitea, eta suposatzen du ere bai lana, ongi elikatzeko elikagaiak asko landu behar dira. Horrek guztiak guregan egiten duena da ardura batez ere, gure buruarekiko ardura. Eta hor jarri behar dugu psikologiaren aldetik ikuspuntua. Elikatzen gara ongi bizitzeko, ongi egoteko, gure gorputza ongi egoteko, Eta gizarte hontan askotan sortzen dira nahasmendu desberdinak. Bai elikadura kontrolatzeko teknikak erabiltzen dira eta azkenean beste nahasmendu batzuekin bukatzen dugu, adibidez elikaduraren nahasmendua izan daitezke anorexia edo bulimia izenekoak. Bukatzen aldugu ere bai bestelako arazoekin, autoestimarekin, ez dugulako oso ongi kontrolatzen eta asko loditzen gara eta orduan gure gorputza oso gaizki ikusten dugu. Edo gure elikaduraren barnean oso elikagai txarrak hartzen ditugulako, modu oso ohikoan gehiegizkoa dena, alkoholak, azukreak, gantzak eta bar, eta horrek gure sistema desorekatzen du. Egiten du okerrago lan egitea, okerrago lo egitea, gure harremanak zentratzen ditugu ere bai mahai inguru horietan, nona gehiegi jaten dugun, alkohola gehiegi edaten dugun eta bar, eta horrek ere bai gure harreman sozialetan eragina izaten du, ez garelako oso ongi egoten horrelako egoeretan askotan. Psikologian aldetik ongi elikatzearen gaia izango litzateke batez ere kontzientzia hartzea, zertarako elikatzen garen, ze nola nahi dugun hori egin, eta ez baldin badakigu hori egiten, profesional batengana jotzea oso ongi dago, erakusteko benetan zeintzuk diren behar ditugun elikagaiak eta zeintzuk ez, zeintzuk diren hobe hartzea egunean zehar eta zeintzuk adibidez gaualdera hartzea oso txarrak diren. Zergatik, estresarekin ere harreman handia dutelako, hau da. Guk sartzen duguna gorputzan, kortisol hori igotzen baldin badu, estresa sortzen baldin badu, ez da bat ere lagungarri izanen, eta orduan saiatu behar gara, vitaminak hartzen, proteinak eta bar, gure gorputza ongi funtzionatzeko, energia gehiago izango dugu, lorpen gehiago izango ditugu, gure burua ikusiko dugu askoz hobeto, eta ere horrek elikatuko du modu hontan jatea edo gure gorputza zaintzea. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.